Bueno, berez, bertsolari txapelketa nagusia ekimen ibiltaria da. Ez bakarrik finala, berezkoa du. Herriz herri ibiltzea, Euskal Herri osoan barna eta bertsolaritzaren isla ere bada. Esan dut, bertsolaritzaren mugimendua Euskal Herri osoa dago, edo garatzen ari da, gora-bera, baina eta txapelketa azken finean horren isla da, ez? Eta finalari dagokionez, hor bada batetik, garai batean Donostin egin zen bezala, azken urteotan Barakaldon egin izan da, eta bain Iruñari ailegatu zaio txanda. Besteak beste, bertako bertsolaritza mugimendua auspotzeko, sustatzeko balioko du, eta alrebez ere, ez? Azken urteotan Nafarroan bertsolaritzaren inguruan egon den mugimenduaren isla ere bada, edo nolabait ere ondorio ere bada, ez? Finala egitea, gero ere bada kontu praktikoago bat, azpiegitura bat dago gisa hortako ekitaldi bat egin ala izateko, hori ez da kontu erresa. Euskal Herrian azpiegitura gutxi daude, egun osoko halako ekitaldi bat egin ahal izateko, ez? Eta gaur egun, azken urte hauetan, Nafarroarena martxan dago, eta ikusi da egokia zela finala egiteko gunea, ez? Eta bestetik ere, nik uste badela, bertako erakundeen aldetik badela interesa finala bertan izateko, elkarlan ona dago azken urteotan Nafarroko gobernuarekin, eta haiek ere interesa agertu dute planteatu zaienean aukera hori, eta hori ere baliatu du Euskal Herriko Bertsozale Elkarteak.